Barokorren harremanak gaztelaniaz dira. Talde txikitan gaudenean, bagian euskaraz. Bebai depende, ba, elkarrekin ikasi dugun ikastolan, ba, igual euskararekiko joera gehiago dekogu, baina... Bai. Bai, horrek asko egiten dago, ez? Bai. Igual txikitzeko harremana badeko zuia ikastolatik edo eskolatik edo... Horrek asko guk pintzat, guk bion, bai. Baterik hasi dugu, eta egia da, igual lehenengo berbi euskaraz ukiko dugu, lekero ja, igual talde multzo horretan saiatzen garenean, igual ja erderara tendentzioa deko gule. Gure kuadrilla normalean bai. Erdera zitze egiten dugu. Bai. Gure artean orain agian gehiago aldatu ite dugu, baina kostatu ite, osea, ohitura bat aldatzea asko kostatzea da. Pertsona batek naiz da, biek euskaraz jakin hasiera-hasieratik gaztelera zitema duzu, ja gero zaila da aldatzeko. Bai. Daude lagun batzuk fijoak, ez daitela ez da okurritzen ere esatea, hola, osea, ez daitateratzen edo nere izabarekin adibidez. Beti euskeraz, badaki telefonoa, badaki bera dela, euskeraz. Baina gero daude beste pertsona batzuk, ateatze zaizula ia naturaltasunez edo erderaz. Kuadrillan lehen euskaraz izentzen gehiago. Gauza da, pues, jendia joan dela Iruñera eta hola estudiatzera, eta orduan igual han erderaz gehiago egin, eta azkenen komodo... Este... Nik adibidez zendai kuadrillan, sumatu dut aldaketa, eta pena ematen dit, plena ondila. Bueno, ni nagonian, ni azkenian naiz eskolan polizian, ere kuadrillan, baina... beraien artean igual erderaz zaiartzen dira eta barrera urbiltzen dira eta orduan ikintutela euskeraz. Ja. Ez? Ikusten dute, joe, nola urbildu behar naiz erderaz, barrera, ez? Jendiak ez ikustean erderaz aritzen, ez? Intimitate batian bezala erderaz egiteko soltura hori dute, baina gero ja barrera kaina bat eskatzeko euskeraz ikintutela, ba ez bada. Baina zurekin erderaz egotea, eta batean entzatea tabernaria eta berari esatea, bizurito! A ber, segatik berari egiten dut, euskera zuri ez badizu, oza, eta segurantzen esaten badik ez nago ziur, baina segurantzen bere momentuan esaten badik, ke pitzin noten tendido gaina da, zir, jode. Osa, ja, zikosi, como, nola ez dakiela, eta ni zurekin bitartean, ja, pues lo que te decía, que, oza. Eta nire abidez maiz pasatzen zait, hori jatetxean etortzen direla, sarako jendea etortzen dela, beraien artean frantzese zuten dutela. Minion nerekin euskara atziten dute. Nik askotan egin duten edo pekau egin duten handik izan da orokorrien pentsa ez dakila euskeraz. Orduen askotan egual nono baino jun, ez? Eta eskatu edo zer erderaz eta gero segiduen egual lagunegaz euskeraz hasi berbetan. Eta besteak egual gero emoterakoan edo da. Eta euskeraz erantzun bai, eskarrak izko ez da izan. Nik uste lehenengo hitza ezagutzen ez baduzu erderazkoa izate dela. Igual gure azentuagatik edo gehien bat, berak euskeraz balin badaki segituan harrapatzen digu. Orduan, bera igual hitz bat esaltatzen badu euskeraz, bat zu jarraitzen diozu euskeraz. Baina lehenengo hitzak normalian erderaz izate dira. Lengua gintzen emara jun ginala, sarrerak eskatzen. Dos entradas para, no se que, bai, eta zema balio dago, ez dakiz erre, ez dakiz, eta tipoak pasekien. Da, nik pentsat, ja, zuzenean pentsatu nuen, berak ez zuela jakingo. Zaten duzu, zein goi dut, euskeraz erderaz, bakit erderaz jakingo dula, pues azten zera erderaz. Hombre, ni asko jeusten az, igual, estereotipoetan, bai. Ez? Euskaldun estereotipo baten, jeusten zera, da igual kontrakoa jasoten dozu, esan, ba, ez daki. Estereotipo horrek, ba, bai, askotan ibilte dut, ez depende, zelako estereotipoa darun jantzitze edo, igual, euskera zingo dut, lehengo berbia. Zene gertatu zait, zenbait girotan, nik espero ez nuena euskeraz tabernariak ez jakingo zuenik edo, nik erderaz eskatu eta berak ezaren. Eskatu euskeraz, ez? Eta guztiz lur jota geratzia, ez? Betorri zen, juntatu zen gurekin mutil bat, ikasi zuna, hori, endaian ikasia, eta itxian ez zuten euskeraz ziten, eta orduan berak etzekin euskeraz. Eta horregatik hasi ginen, denak erderaz hitz ziten. Bera ere gure tartian zebilen, bera zegoenean, erderaz hitz ziten. Bino, gero ze gertatu zen? Bera zegoenean ere, erderaz hitz ziten. Imagina, ba, kuadrila baten bada, ba, bera nantik bi erratzen dagoena berba, ba, horrek eragin aldau, eragiten dau, kuadrila osuak errera berba itxera. Eta ikustia legitzeko kuadrila bat, erreraz, oso torpe berta, baina erreraz berbetan, ba, osta da zutxo. Legitzon zaoz, euskaraz, berak ikasi beharko dago, bueno, euskaraz ikasi beharko dago berak, ez? Ez eta zentik hori ez dago kontzientzian, eta legitzon horrek udan, euskara mailea, euskara erabileria,
bajatzen da piloan. Ez duzu entzungo segula inor, bau, holako horri merda nabila, eh? Euskera zorro torpetsu berbeta. Ez beti entzungo zure entia erdea estorpe berbeta. Bai, da lekitxar nartin pilo bat kutsatzen. Eta asko kutsatzen da hori. Eta gainera da, niako sentazio kontagio zure dala. Ze, azten die bi erdera gazteleraz berbetan, irugarren euskaldun badat, hor sartzen bada elkarrezketa hortan erderaz bebai, bez, eta azken nien, ez, itxena korro bat, eta danok euskeraz ulertu danok, eta berba, oza, euskaldun sarrak izen da gehixenok, ba azken nien gabiz danok erderaz. Kuarellan lagun asko dauzkegu, etxen erderaz itxen duenak, guraso bezakilako, orkosea. Eta hile da, joera hundie daola baita gure kuadrilean nien jabetzen naiz erderaz itxekoa. Eta beti euskeraz aitzen gehan nok ere erderako terrenora salto egiten dugu askotan. Umiekin eta txakurrekin beti euskeraz, hori bai, hori bai, bai, hori beti anik. Ha, erdu hona zeine, hori beti. Bai, bai, bai. Bai. Eizu txiki, zepazten da, hori beti. Ni zinez, kezkatzen nauen gauza bat da, gero eta ikastola gehiago dira, dena jende gehiago me ikastuletan den hizkuntza, ikastuletan euskaraz mintzu dira. Ez. Ikastulek lohtu duten erakargagitasun hori eta gaur egun jendea initz sartzen den, beza, joaiten dira ere burasoak frantsesak dituzten aurrak eta ez dute gestasunik euskaraz egiteko eta horrek betalean, be astapenetik ohitura hartzen dute frantses egiteko eta gero zute, me biziki zaila da, horretzen naiz, ikastolan erakasleak, beti zen, ibiliko zirak unosoa, egiten euskaraz mintzatu, me. Ez du funtzionatzen horrek zen. Zure zen alaben aurrean, berari egunero, euskaraz egin, niri euskaraz dakizat, eta gero zuk zure bikotarekin, gaztelan ez egiten mauzua, ja. Txiko. Ba, bai, azkenan umiek etxien ikusten dabena, ez? Bai. Kali egiten da. Eta irakasleekin gauza bera, nik eskola batzuetan ikusi izan dut, irakasleek irakasleen artean, gaztelan ez egitea, eta... Bai. Hora bai, kristen amorra ematen da. Zenbat alditan entzun dut nik ikastolan. Euskeraz, ale, euskeraz, euskeraz, da bai, bai, da bai, bai, da barriro erdera salbokoagaz. Nitzako negatiboa beba da, guk egiten dugune, ez? Denbora guztian, ere bai, euskeraz, atzetik ibilti holan. Kantzagarri da, azkenen pertsonantzako beba bai. Bien partetik irakaslentzat, claro, ni bekantzaiten naz, eta askotan bauren artean berruetan dauz erderaz, eta eske ez esatiarren, berrotamar bidia biderrez, klase bardinien. Bai, ez dakik guzerrati, baina guaia da erderaz egitea, eba hori azten zelako, ba ez dakik bat batean horrek nagusitzen zaituta, gero berriro bueltatze zarela euskerara. Osa, nik ustut bakoitza badaukala beri, komo ibilide pertsonala euskerarekin, nik badakit orain, duela hamar urte baina euskoz euskera gehiago egiten duela. Nik segurantzen hamasi urterekin zurekin ez nuela egiten. Eta gaur egun egin dezaket perfecto. Osa, baina jok ze, zen guai. Eta joan gintuzken ibilal dira, eta du euskeran aldeko roia, baina nonden erdera. Osa, eta inguruko guztiak bagenekin euskera. Segati, ba hori euskera ez delako guai. O ez ditulako hitz guaiak, o ez dakit hor. Azerako harremana, euskararikikoa hotza edo gorrotozkoa bazen ere, gero denboraren poderioz, pues, ez dakit, harreman afektiboa sortu zen, eta hemen Euskal Herrian bizi izan da, erabaki genuen, pues, bertako hizkuntza eta kulturan aritu nahi bizi nahi genuela. Dilen, onartu behar dut lehen, ginetan erteraz egiten nula, txikitan, eta nik uste dela gurasoen ohituraz. Gurasoak beti kanpora junda, nik hori ikasi dut, ez? Etxean euskaraz, bueno, gainean nire eskolan ere, ba, bere duazten eta gehienak, klasan ni eta beste bat ginen etxeetik euskaldunak, orduan giro oso erdalduna zen. Eta orduan kanpora jun kalera, eta akortzen naiz, ez? Ba, nire erderaz, lehenengo hitza, bueno, beti, lehenengo eta bigarrena, eta nik uste dela hori gurasoak ere beti hori egiten zuten, eta nik berdin, eta gero ja, heldututa, hasi nintzen kontzienteki, konturatzen, a ber, claro, joan nintzen karrera, han Azpeitia, Arrakan, denak euskeraz, benetzeko zen normalena. Eta ni ez dut saiak ere egin behar, a ber. Orduan, ja, txipaldatu, eta ordutikan, denei, berren dut zin da horreritzi, beti euskeraz. Eta konturatu naiz, nire gurasoak ere aldatu dutela ohitura. Hasi ginen gure artean hitz egiten euskeraz, baina zein oso esaldi motzak, oso simpleak, eta egiten genuen euskeraz inoiz inoz, gero ja sistematizatu genuen. Eta egiten genuen euskeraz, soilik igandetan, baina igandero egiten genuen euskeraz.
gure artean. Denboraren poderioz, izan zen asteburuetan arrebatabiok gure artean egiten duen euskeraz. Eta gero ja konturatu orduko iaia egunero, bai claro, otorduetan gaztelaniaz, gurasoekin eta aitonarekin gaztelaniaz, gure artean euskeraz, eta erronka izan zen anaia, anaia Iker, arrebatabiok edo euskeraz, baina Iker anaia ez zen eroso sentitzen, orduan urte batean, urte batez, aritu gintzaizkion arrebatabiok euskeraz hitz egiten, eta anaiak ulertu bai, gaztelaniaz erantzun, orduan ja azkenean bere burua konfidantza nahiko ikusi zuenean, hasi zen gurekin euskeraz egiten. Gaur egun anai arreba eta koinatu koinata taioekin eta bikotekidearekin daukadan harremana da euskeraz. Euskara gutzean. Kafe ordu beti erderazan, beti. Eta bilera danak erderazien. Eta horre egon zen inflexio puntu bat, ni hasi eta enseguida sartu ziren beste pare bat euskaldun edo, eta ni bihurtu nintzen apur bat erreferentzia zen ikitzen nagoen danakin euskeraz. Zer, jakin je, bazakixiela, ni lehenko egunetik hasi nintzen euskeraz jentiaz, eta aia gauzat momentu bat, oso era naturalien, kafe ordu behoin euskera utzez da, bilera danak euskera utzez diez, egoten bada baten bat, ez dana kapaz euskera zitxeko, erdera zitzen dau, baina beste danok euskera zitzen dau, eta nik uste dut, bueno, aurrera pozo galantain jaula horre. Datartertze txiki batean, batean irekitzen date bat, eta ari zara euskera pentsatzen eta euskera sentitzen eta euskera zanesten eta euskera daukazu nolabait barnean jada txertatuta. Baina bai, da kontu, da aventura bat.